Egunon Aitor! Haupa, Mikel, Zer moduz gaude? Amen. Lantalan, irakurri dut zuen web orrialdean ongi etorri gure zaporen jauregira. Ez dut ezagutzen? Bai, ez dut ezagutzen, baina ezagutu nahi dut jauregi hau. Ba, nahi zuenean nik erakutsu gizu. Venga, guazen, venga, artista. Sasoie, leku handia dakazu, Bai, suerte zoin txiki geratzen ari da, baina... Haizu, Gernikako jende etortzen alda, kanpotik jendera etortzen da? Bai, kanpotar asko, berton dekoguz zuaitza eta gauza asko dekoguz berton oso urrean. Bai. Eta gero herrikoak, nagusia gazteak, bai, danetarikoagaz. Zer janari eskaintzen duzu eba orduan hemen? Ba, eguneko menua dekogu, eta gero asteburutan, asteburuko menua. Eta gero, hor barruan dau menu txuleta. Haizu, eta jendea bezeroek pozik daude? Hombre! Arrera ona aldaka sasoie. Hori somatzen dugu, doazenean. Zer da horrela zerbait berezia prestatzen duzuena eta jendeak beti eskatzen duena hemen sasoie, jatetxean? Ba, dekoguz pintxolan normala jaten dizena, pernian tortilla eta hori, eta gero dekoguz gratin hautsu batzuk, etxan duguzunak egunero, eta gero prestatuko duguna da gula batzuk, hipertxo perniagaz eta besamel pizka bateraz gainetik. Ostras, prestatuko aldidazu orduan zuk esan diozun pintxori? Duda gabe. Bai, usaintzen egin, joango gara? Venga, guazen, ba, ber. Sukaldaria hau. Hau da, Landerreko izena, eta... Igual eskateta! Ofertan altzauden, 2x1. Ze prestatuko diguzu? Baina gulan pintxotxo bat, pintxo gratinotxo bat. Eramango du urdai azpiko apurtxo bat, pilper berdea, konfitatua, gulak, eta gero naztatuko dugu maionesa pizkatik. Hemen dugu gratinatu bat egina bai, gero gratinatu eta laban zertzen. Asteburutan eta laguntza berbazute, deitu nahi lasai, bale? Bueno, behin ostuta dagoenean, ja, hemen dugu piperra, pernilla eta... Urdai azpikoa. Urdai azpikoa, bueno, pernilla. Pernilla, bale. Eta gulak, bale? Oso ongi. Hemen dugu maionesa pizkat. ¡Epa! ¡Cuidao! Dios, hau probatu imarko dit? Hortxan, buah. Iona! Aitor Lander, placer bat izan da zuekin egotea. Azeu saia dakan honek. Venga, segi lanean, Aio! Sasoie jatetxeak lortu du nire kalitatezko 6. Hora sasoie! Sasoie jatetxeko pintxo zoragarria. Norbaitek nahi du pintxo zoragarri bat probatu? Oso goxua da, begitu, saitu begiratzen ari za. Ez, zuk neri begiratu. Nere izena dakarrek. Bai, behitu galdera. Aukera hauetako bategia da, bai? Gula angularen familikoa da. Eztia iraungitu edo kadukatu egiten da, laranjen tamainak ez du axola. Beti sorta bikoitiak dituzte. Tixana. Ez tixana uste duzu. Bai. Nik beste aukera bat emango izutu. Azkena da egize. Azkena da egize. Bale, nengo izen bide, bazen naranja, banaka, ez? Laranjara uste duzu. Asmatu duzu, Jon! Alaxe da, fenomeno, kriston suerte izan duzu. 50% izan du 150. Ta ez du asmatu. Mia berdin da. Txalo, nik ere txaloak ingo ditut. Zoragarria da, eta beita emango izuz baita, Venga, probatu eta kontuz. Buah. Nivel Dios. Aio, gero arte, aio! Eusaitu pixka bat. Jazta nahikoa. Ni galdera bat botako izut, seguro asmatuko duzu. Zatzute pintxo bat nahi, galdera bat. Non du jatorria bexamelak Italian, Gernikan edo Frantzian? Frantzia. Nik uste du Frantzian. Oso galdera erraxa da artista. Frantzia esan dut ita batean. Gernikan. Gernikan, etxean egiten alduk ez. Emazteak. Artista zujan, bexamelan jatorria Gernika da. Ba Frantziak eta bexamelak zuri momentu enten eman dizu? Alaxe du, Frantzia, hartu! Pintxo zoragarri hau! Ba ez duzu probatuko Frantzian da. Bexamela nola da posible jator? Lana bakarrik ez da imar disfrutatu egin da baita ere, kuadrilla? Poliki goxua da, Zerbaiten laguntzea joango nahi zuekin lanea? Arboa falta. Venga, artista! Venga, tope!